ailegatu da hurrengo epaiketarako kondena eskaera. 89 urte. Jaun trajedun eta serio batek ekarri leitu gabe sinatu duan sumarioa. 89 urte. Ministerio Fiskalaren asmoak betez gero, ez nauke 2079 urtera arte hainduko. Artean, mundua aldatuz doa. Bihar ja, gaur da. Eternitatea karakolez pasatzen da. Eta errebeldek ere, denboraren eta hutsaren legea obeditzen dugu. Denborari utziko diogu gure lurra tatuai ez estaltzen. Zer egin goizero marinen zala bezala jakintxuago eta tristeago jaikitzea? Zer egin hainbeste denbora eta hainek gutxirekin? Zein poltsikotan sartu hainbeste urtetako larderia? Zer egin zenukezuk? Baldin eta bat-batean hilezina zarela abisatuko balizutea? Udaberriko egitea jasan ezik, ezin edako eguzkia gozatu. Udako salgorrietan ergabe, ezin udazkeneko orbela zapaldu. Udazkeneko airea urdintzen ezagutu gabe, ezin neguko eldurrari zo egin. Neguko haizeotzak bizi ezik, ezin udalerria loratzen dela sinetxi. Baina zer azorra zaio zigor zeldetan dagoenari urtaroen aldaketa?